hemen bildu gara Mariturri eskolako familio, ze badara magu denbora zebrabide bat aldarrikatzen, moindala urte tapiko egin geniola eskaera udaletzeari, eta orain arte ez dugu erantzun dut jaso. Oso arriskutzu ikusten dugu eskolako sarrera, dauzkagun zebrabideak daude kaleko bi muturretan. Hemendik 60-70 metrotara eta beste 200 metrotara. Orduan, ba nahiko urrun daude gure atetik. Eta hori eskatzen ari gara zebrabide hori sobrelevado. Bai, alde batetik goiko zebrabide bat edo bestela bestea. Bueno, baina zerbait. Eta hartu behar dugu ere bai, kale honek hiru errail dituela eta trafiko handia pasatzen duela, kotxea pasatzen dira abiadura handiarekin eta egunen batean ez behar bat gertatuko da eta oso arriskutsu. Zerbait egin behar dugu? Horregatik, Mariturrin zebrabidea behar dugu. Vale, nahiko. Ikai.